Bueno, ni uste aukeratuko etela Nick Cave, disko bat. Radioheaden OK Computer, asko bere garaian pila bat entzun, nola behin da berriz jartzezun disko horietako bat izan zen, eta guainikan ere tarteka jartzen detenean esaten dut, ze hona dan. The XXen Iceland, letra, lehenbiziko gauza buru etortzen zaienan da Anari, eta kantu bat aukeratuko dut, Anariren gu abestia. Asko gustatzen zait Warpaint taldeko Estela mozgaua da, horrela pixkat alternatibo egiten dute, eta ritmo aldetik eta base ritmiko batez ere, bajista eta bera dira, ez dakit, oso originalak iruditzen zaizkit eta asko gustatzen zait. Orain dela urte batzuk erosi nuen tokadiskoz bat, baina gero izorratu intzait eta azkenaldian egia esan MP3an entzuten da gehiena, edo bestela interneten ere bai, streaming bidez eta... Ez da igual oso originala, baina Bilboko kafe antzokia esango dut. Bai behian, bai areto nagusian da bai goian, ez dakit, horrela oso kontzertu bereziak eman izan ditut eta dauka bere xarma lekuak. Gernikako trinkete, antitxokoa. Bai, oso gogoan dut egun hori. Izan zen, ez dakit, dela 7 urte horrela Bon Iverren kontzertu bat izan zen, jo zuten Euskaldunan, Bilbon. Eta egon nintzen gero egun batzuk horrela zeruan, ezin bizitza normalea bueltatu. Ez dakit egia esan ze disko izan zen, nahiko memoritxarrekoa naiz, ez dakit. Garai hartan igual entzuten unagatik auskalo, igual La Oreja de Van Gogh edo... ez dakit zen bat urte egin, Ken Zazpi entzuten nuen gero pila bat. Eukin nuen bolara da Ken Zazpi Berritxarrak, horrela bi talde horiekin. Ez dut disko gehiago erosian azken aldian, baina gehiema kontzertutan erosten dut, Lagunai eta horrela, eta Josebera Ezoki eta Lagunak erosiet.